Egunon guztioi, mila esker, lehenik eta bain mila esker gonbidatzeagatik. Zen benetan aukera paregabea da hemen egoteko eta baita ere gobernantzari buruz hitz egiteko. Eta baita ere zorionak antolatzailei, zeren benetan antolatu duten jardunaldia interesgarria iruditzen zait. Uste dut Aldundia gobernantzaren alorrean gauza garrantzitsuak egiten ari dela, eta ez dela kontu estetiko huts bat. Nik hitz egingo dut gobernantzaren inguruan. Eta gobernantza kolaboratiboa edo lankidetzazko gobernantzaren inguruan hitz egingo dut. Eta horrekin batera, gustatuko litzaidake baita ere, apunteren bat egitea etorkizuna eraikiz egitasmoaren inguruan. 20 minutu dauzkat, beraz, nahiko azkar joango naiz. Lehenik eta behin, oinarri batzuk eman nahi nituzke adierazteko ze ikuspegitatik edo ze perspektibatatik ari naizen hizketan. Gaur, sistema demokratikoak, bereziki mendebaldeko eta gizarte industrialdu aurreratuetako sistema demokratikoak krisi handi bat bizi dute. Eta bi ideiatan laburbildu behar bagenuke krisi hori, izango litzateke krisi demokratiko bat bizi dugula hain zuzen ere erakunde publikoak, eta baita ere krisi liberal bat bizi dugula erakunde publikoak. Eta nik hitz egingo dudan perspektiba edo ikuspegia liberalismo demokratikoan oinarritutako ikuspegia da. Eta beraz, uko egiten diot nolabait ere populismoari, uko egiten diot baita ere gaur demokrazia liberalari erantzuteko sortu diren muturreko korronte guztiei. Eta orduan ez dut denbora gehiegirik galduko horren inguruko eztabaidan. Esan behar da, gure ikuspegia, nire ikuspegia behintzat, demokrazia liberalaren aldeko apostu badela. Eta hau esan da, gaur, ikuspuntu demokratiko batetatik erakunde krisi bat bizi dute, eta liberalismoa zentzu zabalean ulertuta alegia giza eskubideen eta gizakiaren eskubide ezberdinen defentsaren babesa, mendebaldeko sistemak eman dutena, tradizionalki, gaur krisian dagoen zerbait da. Eta krisi hori zertan ikusten dugu gure espazio publikoan. Nik uste dut krisi hori ikusten dela nagusiki hiru gauzatan. Alde batetik, jendearen desafekzioan, politikarekiko bizi dugun desafekzioan. Desafekzio hori ez da politikarekiko edo politikoen jokabidearekiko haserrea bakarrik, baizik eta da komunitate politikoarekiko dagoen distantzia. Eta komunitate politikoarekiko dagoen distantzia horrek eramaten du jendeak politikarekiko daukan jokabidea benetan ez izatea bakarrik haserre dagoen norbaiten jokabidea, baizik eta komunitate politikotik kanpora kokatzen den sujeto baten jokabidea. Hori lehenengoa. Bigarren krisia dagoena da representazio arazo bat. Nazio estatuaren egiturak mugitu egin dira, eta mugitu diren neurrian administrazio publikoaren konplexutasuna ere handitu egin da. Eta ikusi besterik ez dago globalizazioak zer suposatzen duen. Eta hirugarren krisia da eraginkortasun krisi bat. Gaur administrazioak, erakunde publikoek, benetako zailtasunak dituzte, hain zuzen ere, beren herri politiken bitartez, espazio publikoan edo eremu publikoan gertatzen diren gauzak kontrolatu eta nolabait ere transformatzeko, eraldatzeko. Beraz, gobernantza kolaboratiboa hitz egiten dugunean, eta orain esango dut guretzat gobernantza kolaboratiboa zer den, oinarrian egiten dugun azterketa da gaur erakunde publikoak eta egitura publikoak krisi hirukoitz hori bizi dutela. Desafekzio krisi bat, bestalde batetik representazio krisi bat, eta bestalde batetik baita ere eraginkortasun krisi bat. Hori, beti ere alde batetik ikuspuntu demokratiko batetatik eta liberal ikuspuntu batetatik. Zer da egoera honek erakusten duena? Zer da egoera honek ekarri duena? Egoera honek ekarri ditu ezaugarri batzuk, eta ezaugarri horietako batzuk aipatu nahi nituzke etorkizuna eraikitzen sartu horretik, eta gobernantza kolaboratiboaren definizioan sartu horretik. Lehenik eta behin, egoera honek ekarri duena da
hain zuzen ere, iritzi publikoaren subjektoa, erabat dinamitatutako subjektoa izatea. Eta hau, benetan, aldaketa izugarri bada, guk buruan daukagun estatu nazio egituraren iritzi publiko uniforme horrekiko. Zergaitik, iritzi publiko horren osaketa oso espazio dinamitatuetatik egiten delako, fragmentatuetatik egiten delako, pluraletatik egiten delako, eta baita ere bere eraikuntza geroz eta fragmentatuago dagoelako. Eta hau sistema demokratikoetan baldintza berri bada, izugarri eraldatzen duena gure realitatea. Bigarrenik, lehen aipatu dut, baino eraginkortasun krisi bat bizi dute hain zuzen ere erakunde publikoa. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da, guk ikuspegi klasiko batetik pentsatzen balin bagenuen, herri politika desarrollatzen ditugula, espazio publiko bakar batetarako, eta erakunde publikoek ordezkatzen dutela gaur, ondasun publikoa esaten den hori, ba, neurri batean tesi hori ez dela horrela. Bai? Tesi hori galdu egin dela neurri handi batean, eta zergaitik galdu da tesi hori. Ba, gaur, espazio publikoaren eta interes orokorraren defentsa, ekimen publikoaren defentsa, ikuspuntu diferenteetatik aurrera eraman daitekelako, eta horren monopolioa ez duelako erakunde publikoek, baizik eta herri ekimenak, edo beste nolabaiteko iniziatibek baita ere. Esan gabe doa, baita ere, guk ja daueneko globalizazioaren testu inguruan bizi dugun konplejizazio guzti hori, horrek zer implikatzen duen erakunde publikoentzat. Bai? Gaur, erakunde publikoek daukagu izugarrizko zailtasuna errealitatean eragiteko. Eta azkenik, eta uste dut importantea dela baita ere, geroz eta errealitate konplejoaren aurrean erakunde publikoek herritarrekin konektatzeko eta komunikatzeko benetako zailtasunak ditugu. Alegia, benetako interakzio kualitatibo bat sortzeko. Hau kontutan hartuta, pentsatzen hasi ginen, nola erantzun behar zaion errealitate horri. Eta bizidugun errealitatea, eta asko laburtu dut, batzuk erantzuten diote esanez, bueno, gu haserre gaude sistemarekin, sistema korrompitua dago, sistema geztio, sistema demokratikoari erantzuten, eta orduan, bueno, ba, haserre hori adierazten dugu, baina alternatibarik ez daukagu. Eta hemen kontua dena da, benetan alternatibak topatzea. Eta guk uste dugu, gobernantza kolaboratiboa benetako alternatiba bat dela bizi dugun krisiontan. Zer da gobernantza kolaboratiboa? Gobernantza kolaboratiboa da, hain zuzen ere, ulertzea errigintzaren diseinu, garapena eta ejekuzioa ikuspuntu publiko batetatik modu elkarbanatuan egin behar dutela espazio publikoarekin zerikusia duten gizarte eragileen artean. Eta eragile horietako bat da hain zuzen ere, espazio publikoa antolatzen duen sistema publiko edo egitura publikoa, baino espazio hortan parte hartzen dute eta konkurritzen dute hainbat eta hainbat eragilek. Eta beraz, eragile horiekin, hain zuzen ere, lankidetza garatzea ezinbestekoa da, baldin eta nahi balin badegu, sortzen den espazio publiko hori guztion artean artikulatu. Espazio publikoien legitimitatea beraz, zatikatua dago, banatua dago, eta denon artean lankidetzan garatzea beste aukerarik ez zaigu gelditzen, baldin eta nahi balin badegu emaitza onak ematea. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, ba, erakunde publikoek esfortzu bat egin behar daukagula, alde batetik, botereari buruz dugun ikuspegia dekonstruitzeko. Eta dekonstrukzio hortan, gizarteari baita ere, nolabaiteko parte hartze bat emateko. Horrek esan nahi du, ikuspegi ordezkaritza demokratikoaren ikuspegitik nolabaiteko transgresio bat ematen dela sistema demokratikoan, ez dut uste, zeren azkenean ordezkaritza politikoa dagoen lekuan dago, baino importanteena da, hain zuzen ere, legitimitate berriekin ampliatzea, zabaltzea, hain zuzen ere, gure egitura politiko demokratikoa. Orduan, hori esan da, gobernantza kolaboratiboaren aldeko apostua egin dugu Gipuzkoako Foru Aldundian, eta saiatu gara nolabait ere etorkizuna eraikiz programaren bitartez erantzun bat ematen gaur bizi dugun demokraziaren krisi honi. Eta nola eman diogu? Bueno, ba, hausnarketa bat egin genuen legealdi hasieran, eta hausnarketa horretan lehenik eta behin mai gainean jarri genuen gauza izan zen,
ba, urruti geundela, erakunde publikoak, baina baita ere herritarrak sistema deliberatiboa urruti egizegoela hain zuzen ere Gipuzkoako Foru Aldunditik. Eta beraz, ezinbestekoa zela, gizartean, benetan, ekintzailetza zuten eta ekintzan parte hartzen zuten, eta espazio publikoarekin, naiz eta harreman handia iriket zuten, baina herrigintzan eragina handia zuten jendearekin nolabait ere elkartzea. Ez? Hori izan da, lehenengo gauza egin deguna Gipuzkoako Foru Aldundian. Alegia, atera egin, atera gure erakundetik, eta herritarrekin egon. Eta ez bakarrik herritar soilekin, baizik eta gizarte organizatuarekin, eta baita ere, herritar hoiek lana egiten duten eta beren proiektuak garatzen dituzten marko hoiekin harremanak ezartzea. Hori da gobernantza kolaboratiboaren lehenengo oinarria. Deliberazio publikoan ohituta gaude normalean ikusten politikariak. Eta ohituta gaude ikusten sistema komunikatibo klasikoetan parte hartzen duten iritzi emaileak. Eta ohituta gaude eztabaida politiko endogamiko batean sartuta ikusten jendea. Baina benetan nahi balin badugu, sistema deliberatiboa zabaltzea, ez daukagu beste aukerarik. Eta aukera da, hain zuzen ere, gizakiok beste espazio publiko batzuetan parte hartzen dugun heinean, espazio publiko horiek, gaur batzutan espazio partikular bezala ikusten ditugunak, konektatzea espazio publikoarekin. Enpresa munduari buruzari naiz, gizarte eragilei buruzari naiz, hezkuntza munduari buruzari naiz, hainbat eta hainbat ekimen sozialen inguruan ari naiz, osea, espazio horiek konektatu egin behar dira deliberazio publikorako gure gobernantza sistemarekin eta administrazio publikoarekin. Horretarako sortu dugu think tank bat deitzen dioguna, eta nagusiki hor kokatzen ari gara, hain zuzen ere, etorkizunera begira, egin nahi ditugun gauzak, eta hor kokatzen ari gara, ba, etorkizunera begira ditugun asmoak. Guretzat oso importantea da, hor ematen den eztabaidak baldintza konkretu batzuk ematea. Bo, lehenengo baldintza, importantea, da, nahi balin badugu benetan legitimatu hor ematen den deliberazio prozesua, ezinbestekoa da aintzakotzat hartzea. Eta aintzakotzat hartzeak esan nahi du, hor egiten den hausnarketak gero oihartzuna izan behar duela gure herri politiketan. Hori lehenengoa. Bigarren elementua, guretzako importantea da baita ere, ez dugu lortuko gobernantza ikuspegi batetatik jendearekin eta espazio berriekin konektatzea, baldin eta ez balin badugu konektatzen jendearen eta esparru horietan nagusitzen ari den agenda politiko berri batekin. Eta hemen dator gure ustez gobernantzaren bigarren eraldaketa importanteena. Sistema politikoa daukagu horren endogamizatua, nun nagusitzen ari direla, geure superbibentzia propiorako interesgarriak ikusten ditugun eztabaidak. Baina ez horren beste, herritarrentzat garrantzizkoak diren agendako edukiak, kontuak edo ikuspegiak. Horrek esan nahi du eztabaida politiko klasikoan ematen diren edukiek ez dutela errealitatearekin zerikusirik? Ez. Baina gaur, sistema politikoan ematen den eztabaida askok, hain zuzen ere, helburu bezala du sistema politiko beraren superbibentzia eta ez horren beste herritarrei erantzutea. Eta beraz, nahi balin badugu, ezinbestean herritarrekin komunikatu eta komunikazio hori eraldatzaile izatea nahi balin badugu, bat, hitzegin egin behar dugu, deliberazio horrek eragina izan behar du, ezin da kuestio estetiko bat izan, ezin da marketingerako gauza bat izan, baina bestalde batetik lan edukietan ere, inguratu egin behar gara jendearen kezketara eta gizarte eragileoien kezketara. Eta gaur, agenda politiko berri bat dago kalean, zerikusia duena berdintasunarekin, zerikusia duenak ingurumenarekiko errespetoarekin, aldaketa klimatikoarekin, gure sistema kompetitibuetan nagusitzen ari diren formula demokratikoekin enpresa munduan, du zerikusia zartzaroarekin, du zerikusia gure gizarte estrukturan ematen ari diren hainbat eraldaketekin, eta gure sistema politikoak gaur oraindik nahiko modu instrumentalean lantzen ditu gai guzti horiek, eta ez ditu bereganatu herritarrekin eta gizarte eragilekin eztabaida sano baten. Beraz hori da, esango genduke, etorkizuna eraikizek bilatzen duen lehenengo gauzarik importantena. Eta bigarrena da, gobernantza kolaboratiboa ez da bakarrik herritarrei edo gizarte eragilei entzutea. Baizik eta da benetan
herrigintza, beraz herri politikak egiteko moduan aldaketa sakon bat egotea. Parentesi bat egin nahi dut, minutu batean gauza bat esplikatzeko importantea dena, bigarren zati hontan sartu horretik. Ta honako hau da. Tradizionalki, herrigintzako edozein asignaturetan, edozein lanetan, espazio publikoa edo iritzi publikoa aztertzen danean, beti esaten da dagoela herritarra edo hiritarra, nahi da bezala, ez gara hortan sartuko orain, iritzi publikoa eta gero egitura publikoa. Eta gero dago gizarte organizatua, baina gizarte organizatuari etzaio ematen espazio publikoa organizatzerako garaian nolabait ere baliorik. Zer esan nahi da honekin? Ba, espazio publikoa konsideratzen dela espazio publiko abermasiano bat. Eta etzaiola garrantzirik ematen herri ekimenean sortzen diren hainbat espazioetan modu fragmentatuan sortzen diren hainbat eta hainbat espazio publikori nunbaita ere osatzen duten puzle osoan espazio publikori. Ikuspegi hau geureganatzea oso importantea da, zeren bestela ezinezkoa da nere iritzirako benetako enpoderamentu bat ematea herritarren eta herri erakundeen artean. Eta hau datu importantea da. Nik uste dut parte hartzeko prozesue gehienak porrot egiten ari direla, baldin eta parte hartzeko prozesu horiek modu klasikoan planteatzen bali madira. Alegia, struktura burokratizatua erakunde publikoetan eta herritarrak onbidatzen dira struktura burokratizatu horietan parte hartzera. Ez du funtzionatzen. Euki dezakezu munduko borondaterik onenak, baina horrek ez du funtzionatzen. Orduan, ezinbestekoa da, nire ustez, gaur kontestu globalean eta eman diren eraldaketa guztiekin espazio publikoaren konfigurazio berriari jaramon egitea, baldin eta nahi balin badegu, sistema deliberatibo senduago bat sortu sistema demokratikoan eta nahi balin badugu gobernantzarik eta berri bat formulatu. Orduan, aipatu dut lehenengo lana deliberazioa dela eta bueno, hori gainera Gipuzkoako Foru Aldundian zuzentzen duena gobernantzako eta gizartearekiko komunikazioko diputatua da Imanol Lasa eta bueno, hor esperientzia bat desarroiatzen ari dira. Ta bigarren zatia ta iristen aizenean goizeder 20 minutura abisatu idazu, eh? Bestela. Bigarren zatia dauka zerikusia gobernantza kolaboratiboaren praktikarekin. Eta hau, da benetan gauza guretzat interesgarria eta, bueno, geu ere ikasten ari gara. Gu ez gaude inori lezioak emateko moduan, ez gaude inori doktrina erakusteko moduan, baino praktikara eramaten ari gara gauza batzuk. Ta praktika honako hau da. Alde batetik lehen aipatu dut agenda politiko berri bat badagoela. Beraz, Gipuzkoan, kasu honetan Gipuzkoan gaudelako, badaude gai batzuk ezinbestean landu behar ditugunak herri politiken ikuspuntutik. Hori lehenengo, bigarrenik. Garbi ikusten da ezin ditugula bakarrik landu, erakunde publikoaren ikuspegitik. Beraz, erabaki deguna da, lau eragileren arteko lankidetza bitartez lantzea gai hoiek. Lau eragile hoiek dira, gizarte zibileko eragileak, kasuan enpresak izan daitezke, edo hirugarren sektoreko erakundeak, edo beste gizarte eragile batzuk, baina gizarte zibila, bigarrenik unibertsitatea, edo ezagutza sistema, hirugarrenik dago administrazio publikoa, eta laugarrenik dago hain zuzen ere mundu globalean ekoizpen sisteman edo ezagutza sistemaren sorreran aurreratuak diren eragileak. Zergaitik lau eragile hauek? Gu uste degulako gobernantzak lehenengo behar duela lider bat. Eta lider hau herria izan behar du, gizartea izan behar du. Nik badakit tesi hau batzuentzat pixkat tesi beldurgarria dela. Menik ez diot beldurrik horri. Eta ez diot beldurrik, nik ez dudalako uste guk bizi dugun krisi demokratikoari erantzun diezaiokegunik bakarrik pentsatuz herrigintza edo gizartegintza erakunde publikoen sistematik egin daitekeela. Badakit tesi hori dela tesia nagusitzen dena gaurko egunean. Eta orduan, sistema publikoan gertatzen diren arazo guztien konponbiderako iturri, nolabait ere, erakundeen arteko hitzarmena, erakunde publikoen zea, eta beldurra zaio herrigintzari eta gizarte zibilaren lidergoari horrek desbordatu egin lezakelako sistema instituzionalaren jardunbidea. Ez dut uste horri bildurrik izan behar zaionik, zeren demokrazian areagotzeko gizarte zibilaren
sujeto bezala, konsiderazio hori funtsezkoa da. Aspaldidanik ja Torkeville estatu batuetara gerturatzen danean esaten du, hau da munduko demokraziarik aurreratuena, bereziki gizarte zibilaren aintzinderitza dagoelako. Eta demokraziarik aurreratuenak, nire ustez mundukoak, dira demokrazia anglosajoiak, naiz eta gaur arazo nabarmenak dituzten, baina zalantzari gabe demokraziarik aurreratuenak mundu anglosajoian daude, eta uste dut gizarte zibilaren aintzinderitza bilatu behar dugula erakunde publikoek. Horregatik gizarte zibila. Bigarrena, importantea da, ezagutza sistema. Ez dago berrikuntzarik, ezagutza sistemaren inkorporaziorik egiten ez balin bada. Eta urteak daramatzagu gure administrazio publikoan eta egitura publikoetan ezagutzarik inkorporatu gabe. Eta bueno, unibertsitatea ere oso eroso dago, baldintza horietan, bai? Orduan, gure helburua da, hain zuzen ere, unibertsitatea inkorporatzea, bide lagun bezala, unibertsitatea esaten degunean ezagutza sistema da, hain zuzen ere, herri politikak desarrollatu alizateko. Hirugarrenik, administrazio publikoa, arrazoi evidenteengatik, eta laugarrenik, nazioarteko eragileak. Gaur, bizi ditugun arazorik nausienak, kontestu diferenteetan desarrollatzen dira eta garatzen dira. Ez dira kontestu bakar batean desarrollatzen. Bezik eta kontestuak anitzak dira. Eta kontestu anitz hoietan ez balin bagaude lotuta nazioarteko eragile aurreratuetara deskontestualizatu edo lokalizatuta bakarrik gelditu gaitezke. Beraz, guretzat importantea da, kasu honetan, nazioarteko eragileak hor edukitzea eta hor lantzea. Eta hoiekin, nolabait ere, sortu dugu proiektuak desarrollatzeko modu berri bat. Proiektu hoiek nola funtzionatzen dute? Ba, gaizki. Gaizki, zeren oraindik ere ikasten ari gara, oraindik ere arazo asko ditugu, oraindik ere koordinazio problemak sortzen dira, oraindik ere ego problema handiak dauzkagu, ze normalean tendentzia izaten da bakoitzak bere burua importanteena konsideratzea, eta orduan besteak beti bigarren mailan uztea, arazo pilo bat ditugu. Baina bidea hori da, eta hortaz konbentzituta gaude. Eta horregatik apostu estrategiko bat egin dugu Aldundian, apostu estrategiko horren adibide da, datorren urteko aurrekontuetan ere, aurtengoan bezala, gehikuntzarik gehienak etorkizuna eraikiz proiektuan kokatuko ditugula, eta aldiberean, horrekin batera, ba, benetan apostua handiak egin ditugu. Bai? Alde batetik dauzkagu erreferentzia zentroak, dakizuen bezala, zibersegurtasun zentroa, adinberri zentroa, faktoria bat sortu dugu sistema audiovisualerako produktuak sortzeko, elektromugikortasuneko polo bat impulsatzen ari gara, beraz, erronka estrategikoak daude, bestalde batetik esperimentazio aktiboan hasi gara, langileen parte hartzearekin, kontziliazioarekin, etorkinekin hasiko gara, epe ertainean, laborategi bat sortzen, eta azkenik baita ere, hirugarren planoan, herritarrek aurkezten dizkiguten proiektuekin. Proiektu guzti hauen kudeaketa, guretzako txokolate ikaragarri bat izaten ari da. Arazoak, era guztietakoak. Kudeaketan, eragilekin harremanetan, geuri sortzen zaizkigun zalantzak, baina bi gauza oso garbi dauzkagu eta honekin bukatzen joango naiz. Lehenik eta behin, herri politikak nahi balin baditugu enpoderatu eta eraginkortasuna irabazi, frakasoa inkorporatu behar dugu gure ekuazioan. Gauza batzuetan porrot egin behar dugu, eta porrot hoietatik ikasi behar dugu. Hori da lehenengo gozea. Eta bigarrena, sinistu egin behar dugu, benetan, eta gure buruarekiko seguridadea behar dugu, gizarte zibilaren enpoderamentuan. Herri hau orain artean aurrera atera dutenak, ez dira izan erakunde publikoak bakarrik. Nagusiki izan dira herritarrak. Herritarrak enpresak sortu dituztenak. Herritarrak eskolak sortu dituztenak. Herritarrak gizarte ekimena izan dutenak. Ta gaur munduko lurralderik aurreratuetako bat balin bagara, aurreratuenetako bat balin bagara, da hain zuzen ere izan degulako herri bizi bat. Eta ez erakunde publikoek itota daukaten gizarte zibil bat. Eta horrei, buelta eman behar diogu, nahi balin badugu benetan, gure gobernantza ariketa nolabait ere enpoderatu eta ditugun erronka berriei erantzun. Hemen badago gauza bat oso gutxi hitz egiten dena, eta nik honekin bukatuko dut orain bai, badago gauza bat oso gutxi hitz egiten dena, eta da
administrazioari buruz hitz egiten denean, eta administrazioan gobernu onari buruz hitz egiten denean, eta eraldaketak planteatzen direnean, nagusiki hitz egiten denena da administrazioaren kudeaketa publikoaren inguruko gaietaz. Baina oso gutxi hitz egiten da politikaz, oso gutxi hitz egiten da herrigintzaz. Eta gaur, administrazio publikoak bizi duen krisiaren portzentaia nagusiena ez dago, hain zuzen ere, administrazioaren eraginkortasuna bilatzean. Hori zalantzarik gabe, baina horri gauza bera gertatzen zaio enpresa bati, unibertsitate bati eta elizari baita ere. Osea, hori komuna da. Baina politikak badu hain zuzen ere zerbait espezifikoa. Eta da, politikak behar du bilatu legitimidadea, eta legitimidade hori permanente izan behar du, eta legitimidadeaz aparte, bilatu behar duena da, eraginkor bat ez bezero edo publiko objektibo jakin batentzat baizik eta sistema orokorrari erantzunez. Eta hori espezifikoa da politikan. Eta gaur, krisian dagoena da, sistema politikoa da. Eta sistema politiko horren barruan, demokrazia bezala ezagutzen dugun eredu hori. Orduan, horri heldu nahi balin bazaio, ez dugu lortuko hori horri buelta ematea, soilik eta bakarrik administrazio publikoko kudeak eta sofistikatuz eta hobetuz. Baizik eta legitimitaten iturrietara joaz eta berriro ere herritarrekin reenpoderamentu sistema bat bilatuz, eta aldi berean baitere gaur munduak erakusten digun komplejidadeari erantzunez. Gauza askoz gehiago nituzke esateko, baina goizaderrek uste ez zidanez, bukatu behar da daukat, eskarrik asko.